gaur akarri nahi ditugu unibertsitateak okupatu eta grebara atera diren ikasleak. Zuekin daude, Pizka Katalunia Lliure! Posizionatzeko unea heldu da. Bizirik dagoen Euskal Herrian bizi nahi dugu, baimenik eskatu gabe aske izateko. Gazteok lehen lerroan, independentzia eskura dugu. Aurrera, irabaziko dugu eta. Goe Euskal Herria eskatuta! Goe Euskal Herria feminista eta sozialista!